Laguntaldian baten batek euskeraz ez dakitzenean, sarritxan ez esatia gaitxik, beti erderaz hitz egiten dugu. Bagu kasu horretan be, euskeraz egingo dugu berba. Euskeria, geure hizkuntzia da eta harro gaoz. Ez ezagunari be, lehengoko berbia euskeraz engotzau. Lekitxon zein kanpuan euskeraz nahiot bizi. Lankidikin be, euskeraz engo beti berba. Gurasu artean euskeraz berba egingo dugu. Einasun euskeraz. Lekitxarrez edo batuaz, beti euskaraz. Azaruaren 23tik, abenduaren 3ra, Lekitxon euskaraz biziko gara. Eta zeu? San Antolinak hastear daude. Akarregi eskupilota txapelketa irailaren 2, 3 eta 5ean. Musika jaietan protagonista. Antzarregunian zapiak, txapak eta banderak eraso sexisten aurka. Astebururako giro eguzkitsua eta temperaturak gorako bidean. San Antolin jaiak ate joka dauzkagu. Zapatuan hasiko da iraila eta berarekin batera Lekitxo jai giroz jantziko da herria kultur eta kirolekintzaz betez. Bizkak eskerrak emon, parte hartu duzuen pertsona guzti jai batzordean. Ija urte bete onzari biharrian, programia etxen, ija gitxigora bera 70 ekintza desberdin dago aurtengo San Antolinetan. Ekintza guzti horien artean, kontzertuak, kirol jarduera eta kulturrekintzak aurkitzeaz gain, aurten nobedadeak ere egongo dira. Besteak beste, irailaren batean, eskolapean ere kontzertua izango dugu, umeentzako eskaintza handituko da irailaren 6an, eta pentatloia berreskuratuko da. Irailaren batean, 12etarako, Don Terentzio eta Doña Tomasa erraldoiak buru handiekin batera herrian jai giroa berotzen hasiko dira. Aurten, urteetan deieitekuak izan zirenek eta egun San Pedroetan figura hau berreskuratzeko lanean dabiltzanek botako dute txupina. Eta aurten jai batzordia pentsa dau, eurari omenaldi bat etxia eta eurari monaukeria txupina botatia. Errekonozimiento bat modura, herrizak, eurak entzaben biharra urte askotan. Era berean, Mikel Gabiola, aurtengo egitarauaren kartel lehiaketako irabazleak, berak egindako irudiaren inguruko azalpenak eman zituen. Nik kartel honeaz bilatu dutena da, nik bertan esloganien behipinean modura, erakustia, jazak dizena danontzat, Lekitxoko jazak danonak dizela eta danontzako dizela. Lekitxoko Santi Brouard pilotalekuak punta-puntako pilotariak hartuko ditu Akarregi txapelketan. San Antolin hauetan berriz ere gorengo mailan dauden Olaizola 2, Aretxabaleta, Artola, Larunbe, Altuna 3, Zabaleta, Elezkano 2 eta Rezusta lehiatuko dira. Urteroko moduan sekulako torneua egiten da, urten ere Lekeitiko jaietan. Finalerdiak irailaren 2an eta 3an izango dira. Eta irabazleek final handia jokatuko dute Antzarregunian. Partidu guztiak 5etatik aurrera izango dira. Ez dira txapelketako edo torneoko partida bakarrik, hor partida interesgarri eta erakargarri asko dago, 3 egun horietan. Ezkurdia, Irusta edota Arretxe 2 bezalako pilotarien partiduak ere, aurkituko ditugu kolore berria estreinatuko duen Santi Brouard pilotalekuan. Hoxe, Lekitxo jaisek edarra izan ditanantzako, unez eta gabez, eta danok aukeri duken ondo pasetako, eta bestu, urten frontoien kolore diferenti eta ambiente edarra goten dela, eta urten ia goten dan. Ian bizien 3 eta 5 izango di partidek, eta danok tortea zen egunez da gauez da frontore bai. Musika gustuko dutenek aurten ikaragarri gozatuko dute jaietan ia egunero izango ditugun kontzertuekin. Irailaren batean Oian Begak jarriko du musika jaiei hasiera emateko. Eta ondoren Nogen eta Glaukoma taldeen kontzertua izango dugu plazan.
Gainera 11:00 eskolapean ere musika izango dugu, aurreko hamarkadetako abestiak gogoraraziko dituen disko dantzarekin. Irailaren 2an berriz, Lekilloko musika banda eta I Love 80s izango dira domeka girotuko dutenak. Irailaren 4an, Aikita Makurra txaranga eta playbacka arduratuko dira erritmoa eta umorea jartzeaz. Gogoratu playback txapelketan izena emateko epea zabalik dagoela. Vitali Tabernan edo Kulturretxian apuntatu behar da irailaren 3 baino arinago. Antzarregunian, goizean itxaropena txistulari taldearen kalejira eta arratsaldean Texan Sunflower Speed eta DJ Chaco japoniarrak, Xabi Solano eta Osabi taldearen erromeria izango ditugu. Eta irailaren 7an ere punta-puntako kontzertuak egongo dira Lekilloko Sustraia Band, Eskakeitan eta Tremenda Jauriarekin. Eta jaiei agur esateko irailaren 8an itxaropena txistularien kontzertua, Aikita Makurraren kalejira, Sonidos de México mariachiak eta Fito Anfitipaldisen tributua egingo duten Wilson and Wilsonetiz izango ditugu plazan. Jai giroan zein beste edozein egoeratan ezin da onartu inolako eraso sexistarik. Mezu hau indartzeko aurten, antzarretan parte hartzen duten potinetan aldarrikapen hau egiteko bandera, txapa eta zapiak eramango dituzte. Gogoratu, emakumeen kontrako indarkeria denon ardura da. Beraz, edozein erasoren aurrean aktiboa izan behar da gure jarrera. Ez, beti da ez. Jaigiruan zein beste edozein egoeratan. Olagarruak itxasora. Akosatzia, ez da ligatzia. Errespetatu besteak. Ligoteua bai, baina sanua. Inondik inora be ez onartu eraso sexistarik. Indarkerien aurrian, jarrera aktibua. Danon arduria da. Aitzakizek, ez da bebale jo. Ez, beti da ez. Argizago esan bihar da. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Gaur, egunaren hasieran hodei desente agertu da. Egunak aurrera eginala hodeiak gutxitzen joan dira eta arratsaldean zerua garbi geratu ezpada ere, ostarte politak zabaldu dira. Temperaturetan balio beroenak 26 gradu zentigradu inguruan geratu dira. Barikuan giro argia eta lasaia nagusituko da. Egun sentian hodeiguneak agertuko dira, baina goizetik hasita ostarteak ikusiko ditugu eta arratsaldean zerua garbiago egongo da. Temperatura 25 eta 30 gradu zentigradu artean mugituko da. Lekilloko jaiak zeru urdinarekin hasiko ditugu eta temperaturek udako balioekin jarraituko dute 25 gradu zentigradutara hurbilduz. Bajadako unean 21 gradu zentigradu inguru espero ditugu. San Antolin egunean ere giro eguzkitsua gailenduko da, eta temperaturek gora egiten jarraitu eta 25 gradu zentigraduren muga gaindituko dute. Urrengo astea giro eguzkitsuarekin hasiko da eta udako temperaturekin jarraituko dugu. Antzar egunerako lehen orduetan hodeiak izan genitzake eta zertxobait busti dezake.